Mila esker, Amelia. Bueno, jarraituko dugu eta ja azkeneko txampan. Gipuzkoako gidan esaten dugu hurbileko ekipamenduek potentzial bikoitza dutela komunitarioarentzat. Alde batetik, pertsonen arteko harreman errepikorrerako espazio egokia izatea, eta bestetik, proiektu komunitarioak bultzatzeko zentroa izatea. Horretarako, bi ekipamenduren esperientziak gonbidatu ditugu ikastarora. Batetik, Oñatiko udalak dituen ekipamenduen ezberdinen inguruan hitz egiteko Oñatiko udaleko partaidetza teknikaria, gure honintza, Andres, eta berdintasun teknikaria Jone Arriola Bengoa gonbidatu ditugu. Eta bestetik ere, ibilbide luzea duen Bartzelonako udaleko ekintza komunitariorako ekipo parte diren Jordi Santziz eta Mariana Sepúlveda ere konbidatu ditugu. Bartzelonan ekipamenduekin egiten duten lana azaltzeko. Jordi es técnico del Departamento de Equipamientos de Proximidad y Política Comunitaria y Mariana es dinamizadora comunitaria del Casal del Barri Espai 210 del Ayuntamiento de Barcelona. Ongi etorriak. Lehendabizi, Oñatiko ekipamenduen inguruko azalpenak entzungo ditugu eta ondoren Bartzelonako udalekoak. Orain nengo dizkizue galderak biontzako izango dira, baina hasiko da Oñatiko ekipamenduen inguruko azalpenak. Nola lantzen da harreman arloa ekipamenduetatik? Nola eraikitzen da komuna ekipamendu eta zerbitzu komunitarioetatik? Nundik pentsatu eta antolatu behar ditugu? Nun edo zertan sortzen dien zailtasunak eta nola aurre egin diezue, kasu honetan, Oñatin. Beraz, ze ikasketa partekatu nahi dituzue gurekin? Aurrera, honintza eta Jone. Eskerrik asko, ona gonbidatzeagatik, eta, galdera potoluak dira, baina galderen erantzunei bueltaka ibili garen horretan, bai gurageke zuekin konpartiu, holako, guretzat lehenengo erreferentzia harremanen mundu honetan lan lekuan eta lankideen artean dauela, zerbitzu eta ekipamenduetara salto egin aurretik. 15 urte dira gure arluak jaixo ziala, Oñatiko udaletxean, berdintasuna eta partaidetza eta garapen komunitarixo arluak, bata bestian segidan, eta nahiko hasieratik maixa konpartidu dugu, eta maixaekin batera, gure miserixa eta postasundanak bebai. Eta, azken urtietan proiektuak beha konpartitzen ditugu orduan, hori igual lehenengo referentzia, harremanen mundu honi. Bebai gurageke eta gaku ez eta hitz egiten dugunean aipatuko dugu zeharka edo igual modu oso zuzenian beste momentu batzutan. Dakula sentsazioa oso entrenatuta gauzela begirada emaitzetan jartzeari. Horla ikasi dugulako, hola erakutsi digutelako eta hola ebaluatzen gaituztelako gure lanpostuetan. Eta guk gaur hemen zuekin konpartituko dugun horrek asko daukala harremanetan inbertitzetik, dialogotik, eta batzuetan galderetan eta galdera horien bueltako eztabaidetan galtzetik. Gonbidapena jaso gebenean, galdera mordo bat eta aurretik bere esan daue errezetarik ez. Guretzak bez daku orduan zeuentzat bez ditugu ekartzen. Eta gakoetara pasatu aurretik, bai konpartitu guk autua egin genuela bi begirada kasu honetan eta gehiago ere dialogoan jartzeko. Ekintza komunitarioa eta feminismoa. Eta guretzat zatiezinak dira. Iritsi da momentua zatiezinak direna.
Eta badakigu bakoitzak zer ekarri edo jarri duen, ez? Begiratzeko modu bat, erreferente teoriko eta praktiko batzuk, baina lurreratzeko orduan eta gaiak arakatzeko orduan, zein ardatzi dagokion iritsi garen ondorio bakoitzak edo hartu dugun erabaki bakoitza bereizteko gai ez gara askotan. Hori bai, ekintza komunitarioak ematen dozkuna da, edo ematen diguna da, erlazionala dan dimentsio horretan lupa jartzekoa. Eta pasatuko gara, gakoen bidez, guk lupan jarri dugun zuekin konpartitzera. Bueno, galdera egin dozkue, denbora honetan ze ikasi dozue. Azteko igual ideia orokorrago bat, ez? Dala, eta esan da, modu desberdinetan, komunitarioen zentzu politikoa ez dagoela aldez aurretik emana, ez dagoela bermatuta. Eta gainera, bai barruan eta bai kanpoan beste logika batzuk indarra handi daukate, oso presente dauz. Orduan, harremanak atenditzen ditugun momentuan, gu bai konturatu gara, badaudela batzuk, hierarkiatik gehiago datozenak, instrumentalizatzetik gehiago datozenaz, eta erakunde publikoek tamalez badugu joera horretarako, nahi gabe edo nahita, baina badugu joera, eta ustu egiten dugu komunitarioa. Eta gure azkenengo proiektuetan bezala, intentzioaren parte badira, eta helburuetan eta balioetan, eta egunerokotasunean leku egiten badiogu harremanei, eta lurraldeari adi baldin bagaude, zer gertatzen da lurraldean da zer ez dan gertatzen, aldaketarako motor izan daiteke. Ez da daiteke. Orduan, beti tentuz eta beti pentsatubaz ezin garela despistatu, ez? Eltzian eta oinatiko emakumion etxian, harremana sustatzea eta indartzea bilatzen dauen ekipamenduak dira, eta ekipamendu publikoak dira. Eta orduan intentzioaren parte dira, aspirazio dira eta inspirazio dira. Zergatik, hau ere norbaitek esan dau, komunitarioak erakunde publikoak interpelatu behar gaituztela sinisten dugulako. Baina beti erakunde publikoaren marko eta klabeetan. Ez herri mugimenduen klabeetan, edo hirugarren sektoreko erakunde klabeetan. Eta horrek derrigortzen gaitu, hontaz hitz egiten dugunean, gogoratzea ardurak hartu behar ditugula, erakunde publikoak ezintasunak ditugula, eta horiek ezin direla eskutatu, hobedala hasieratik mahai gainean jartzea, eta gure indarguneak beste mesedetan jartzeari buruz ari garela, ez bakarrik gure mesedetan jartzeari buruz. Orduan, guk ikasi duguna da, eltziaren kasuan adibidez, hurbiltzen eta indartzen gaituzten harremanak, lankidetza osagarritasunetik atenditzen duten harreman horiek direla. Konfidantzatik egiten uzten dutenak, eta batzutan hobetoago, beste batzutan okertxoago ibiltzen gara, batzutan urrunago gurak hasierako helburuetatik, baina beti konfidantzatik egiten uzten. Eta bakoitzak bere honena emateari begiratzen diotenak, ez? Administrazio baldin baditu langile batzuk ordainduta eta egoera baten lanean eroso eta ordutegi honean dabar, ez gaitezen jarri gu harremanak egiten. Segure ordutegia erosoa da, baina arratsaldeko ez dakiz ordutan egunero igual ez gaude. Eta zertako jarriko ditugu herritarrak papeleoetan eta burokrazian eta administrazioari ondo ematen zaion hori egiten, ez? Orduan, gu pixka bat denbora honetan hortik ikasi dugu. Eta emakumeen etxean berriz, batera eraikitzeko eta batera pentsatzeko denbora da mahai gainean jarri duguna, entzuten eta integratzen dakitena harremanak saiatu gara zaintzen, eta baita parte hartu ahal izateko lehengo parte izateari leku egiten. Zergatik, batzuetan konturatu gabe, ahultzen, desartikulatzen edo desaktibatzen dituzten harremana jartzen ditugulako mahai gainean, eta ez lehen komentatutako horiek. Eta gu saiatzen gara horiek identifikatzen eta albada ez elikatzen. Sarrera moduan pixkat zerbait orokorragoa. Jonez. Bai, horre, aipatu ditu honintzak bi ekipamenturi buruz hitz egingo dugu, alde batetik eltzia eta beste alde batetik emakumeen etxea, eta aipatzea, ez dugu azalduko, baina aipatzea oso une ezberdinetan dagoela bat eta bestea, batak, ezakizen bat urteko ibilbidea dauka, eta beste batek ateak irekitzea dauzka, ez? Eta, ona dakargo baten esperientzia eta bestean gogoeta, agian gehiago, eta gogoeta hori, honintzak esan duen bezala, alde batetik udal mailako dialogoan oinarritu da, baina baita
herritarrekin, eragileekin eta proiektuetan parte hartzen ari diren horiekin guztiekin elikatu den zerbait da, eta beraz, ez gara gai esateko zer pentsatu dugun feminismotik eta zer komunitariotik, eta ez gara gai esateko zer pentsatu den nork. Orduan, hori ere mahai gainean jartzea, ez? Harreman ez egiten ari garenean, ez? Pixkat, batera pentsatze ariketa hori. Komunitariotik gakoak pentsatzerako orduan, bai aipatzen genuen, irekitasuna eta publikotasunaren inguruko gogoeta izan dela hasierako gogoetatako bat, ez? Ekipamendutarako sarbidea unibertsala, segurua eta inklusiboa bermatzea dagokiola instituzioari, eta beraz, eta batez ere zaurgarrien edo dauden kolektiboei begira jartzen ginen, baina ez gara ari soilik eraikinetarako sarbideaz, ari gara eraikinetarako sarbideaz, erabakigunetarako sarbideaz, ekintzetarako sarbideaz, erabakigune informal horietarako sarbideaz, eta ezinbestean jartzen ginen, beraz, aniztasunari begira, ez? Balen esan den bezala, ohitua gaudelako edo badugulako joera bat karratu txiki baten barruan begiratzeko gizarteari eta aniztasunari begira jartzen garenean ohartzen gara herritarrak ez direla zerbait homogeneoa, ez direla gure antza daukaten hoiek bakarrik, eta beraz hor, saiatu gara integratzen aniztasun hori hartzen joan garen erabaki desberdinetan, ez? Espazioa erabiltzeko edo ulertzeko moduetan, parte hartzeko moduetan, eta abarretan, ez? Hasi ginen hitz egiten itxuraz, eta esaten ziguten batzuk eskegu, uste dugu izan behar dela oso neutroa, oso beixa eta landare askorekin, eta beste batzuk esaten zuten eski izan behar da zerbait nortasuna daukana, zerbait sartzen zarena eta etxean sentitzen zarena, baina, klaro, etxe guztiak ez dira berdinak. Eta batzun etxeek eta besteen etxeek ez daukate zer ikusirik. Eta etxe batzutan modu batean jartzen dira batzuk, eta beste etxe batzutan beste modu baten esertzen dira batzuk, ez? Sukaldea hitz egiten hasi ginen, eta batek esan zuen, niri gustatuko litzaidake office bat, nire liburuarekin joan, ardo bat hartu eta lasai txoko baten irakurtzen jartzeko, eta beste batek esaten zion, nik ardorik ez dute daten. Irakurtzen ez dakit, eta nik ez dut ulertzen etxe bat sukalderi gabe. Hori zer da, hori beste gauza bada, baina ez da etxe bat. Eta dialogo horietan, hasi ginen pixkat aniztasun hori integratu nahian, arkitekto taldearekin batera, eta esan, nolakoa da guztiona izan daiteken etxe bat, ez? Eta parte hartze egiturez hitz egiten genuenean berdina. Hasi ginen hitz egiten nola parte hartu nahi zuen bakoitzak, eta batzuk hasten ziren erabakimenaz hizketan, eta beste batzuk hasten ziren esaten, eskenik 2 ordu mahai baten inguruan eserita ez dakit egiten. Eta eskenik pankartak egiten nahiago dut. Eske, nik programazioan oso gustora nago, baina estrategiak ies egiten dit. Eta formulak bilatzen hasi ginen, rolez ari gara, rolen araberako parte hartze bat agian bideratu genezake, eta rol horiek gainera hierarkikoak ez izatea, eta hor sartu murgildu ginen antolaketaren gaineko eztabaida, urtebeteko eztabaida baten, ez? Eta berdina hizkuntzaren inguruan hitz egiten dugunean, eta ordutegiaren inguruan hitz egiten dugunean, eta barrez, ordan, pixkat bai, publikotasuna, direkitasunaren inguruan hitz egiten ari ginenan, aniztasun hori nola jeisten genuen, ez? Izan da, agian ikasketa handitako bat. Beste ikasketa bat izan da, harrera eta presentziaren inguruan, zer joango garen hor aurkitzen. Bai, ez dakizuen herrietan ere gertatuko da, ez? Hainbat ekipamendu edo zerbitzu, ez dutena pentsatu, ez harreran ez presentzian, ez dutenak espazio fizikorik horretarako, eta ez dutenak inor rol hori betetzen. Eta, ez, badaude hor ekipamendu batzuk,
guri iruditzen zaiguna, interesatzen zaiela nor sartu dan, zertarakoa bereiek eskaintzen duten horri lotuta baldin badago. Baina ez horren beste nola edo norekin sartu dan, eta are gutxiago norrez dan sartu. Hoiei begira ez daude. Eta bai azken aldian konpartitzen dugun gogoeta bada, eta hau pixka kostatzen zaigu trasladatzea, eta honi buelta ematen jartzeko osagaiak bilatzea, baina daukagu sentsazioa eraikin publikoetan harreralaria desagertutala. Administrari laguntzaile moduko postuek ordezkatu dutela, eta tendentzia hori uste dugu datorrela administrazio publikoa badaukalako lanpostuen aprobetxamendurako eta produktibitatea maksimizatzeko lako joera handi bat, beste eremu batzuetan dagoen bezala, baina horrek usten gaitu askotan norbait eraikinera sartzen danean agurri gabe, burua altxatu gabe, jakin gabe nor sartu da, nola, norekin, eta norrez dan sartu argi eta garbi. Administratibo lanak egiten ordenagailuaren aurrean baldin bazabitz, eta ez gabiltza pertsona horiei ezer leporatzen, beraien postua betetzen dabiltza. Baina pentsatzen dutenek eraikin baten zer dan gertatzea nahi duzuna, sarrerako atetik hasi behar dela iruditzen zaigu hori pentsatzea. Eta zentzu horretan eltziak bere gogoeta egin du, hainbat fase pasa ditu 15 urte doa martxan, eta hasieran gehiago zegoen erabakimenari eta beste kontu batzuei atenditzen, baina momentu bat iritsi izan eta anekdota batekin kontatuko dut, etorri zala eskola bateko ikasle gazte bat, kasu honetan nire bila esaten eltziera sartu nahi zuela eta ezin zuela. Elkarrizketa batzuk egin nahi zituela eta ezin zuela, atea itxita zegoela. Eta komentatu nion, arratsaldetan egoten da jende gehiago, ekintza gehiago daude, igual aurkituko duzu atea irekita. Berriro etorri zan bueltan esaten, atea irekita bai, baina barruan ez dago inor. Eta guk gure buruen nola setz, 300 bat erabiltzaile daude. Baina etzegon inor harreran, etzegon inor esplikatzen, esaten begira hemendik edo hemendik joan, bakoitza berera joan, eta ikusezina zan, atetik sartu zan mutil hori. Orduan, konpartitu genuen gogoeta hori eltzekideekin, beraiek ere bai beste eltziaren berraktibazio fase batean, dinamizatzaile bat kontratupean zeukaten, eta orain hartu dute erabakia, astean gutxienez ordu pare batez eta egun pare baten dinamizatzaileak topagunean, eraikineko erdigunean egingo duela lana, denen biztara. Bero beste erronka bat izango da, hortik harremanak egitea, salto egitea, baina gutxienez presentzia bat eta toki bat. Eta hori ikasita emakumeen etxean ez genuen nahi galtzea horretarako aukera, eta harreraz behibili gara, ez dakiz bezema denbora, bueltaka. Eta hor bai aurrez definitu dugu, eta bai erabaki da sarrera izan behar dela askea, harrera egingo dizuna, eta sarrera bera izan behar dela dialogantea. Hau da, sartzera gonbidatu behar du etxea, kanpotik barrukoa ikusten utzi behar du. Eta hor ari gara irisgarretasuna, atsegina izateaz, eta zarata eta mugimendua ahalbidetzeaz. Ez sartu orduko bat, edo, olako konturen bat. Eta era berean izan behar dela ere bai bitarteko espazio, ze batzuk edozein etxetara sartzen gara sukalderaino, bainungo lotxagabe, eta beste batzuei eman behar zaila mutzeko aukera. Eta erabakitzea, gaur honaino sartu naiz, baina buelta eta igual bihar. Beste baten eskutik edo argiago daukadanean. Eta izan dadila baimenik gabeko sarrera, tornurik gabe eta karnetik gabe. Eta saludatzea minimo bezala, eta honek eraman gaitu bastante, eztabaidara, konturatu gara, harrera hori behar bada ez dala denon beharra, baina ikasi dugu bai dela etxearen beharra, eta bai dela ekipamendu publikoen beharra. Bertako kodeak ulertu izateko. Hau da, denona da, zureare bai, baina ez da zure lokala, eta bizikidetza espazio bada. Eta tokatzen da, gutxienez eskuakin, bakoitzak nahi duen bezala, baina agurtzea hor pasatzen den jendea. Pixkat hortik ibili gara, harrera, presentzia eta dialogoa, nahaztuta. Bai, eta harrera hortatik, eta
etxearen izenak asko lagundu digu baita paralelismoak egiten, ez? Eta esaten eske zure etxera ere ezinateke sartu beharko bertan dagoena agurtu gabe. Bueno, berdina, ez? Pixkat parekatze bat. Eta hirugarren gako bat ekarri dugu, eta egotea da. Hasieran hasi ginenean, batez ere emakumeen etxearen proiektua dela eta beste etxe batzuk bizitatzen, esaten ziguten, baina hau ez da egoteko leku bat, eta konbentzimendu osoz esaten ziguten. Hau, ona zatoz, gauzak egitera, honetara edo besteetara, ez? Zerbitzu hauek erabiltzera, baina ez da egoteko leku bat. Eta gure buruari galdetzen genion, zergatik ez dira egoteko lekuak, ez? Zergatik ekipamendu publikoak ez dira egoteko lekuak. Eta hasi ginen produkzio eta reprodukzioa hitz egiten eta egotearen balioaz eta pentsatzen askotan egoteak berak ahalbidetzen duela egitea eta egoteak berak ahalbidetzen dituela harremanak eta egoteak berak ahalbidetzen duela bertako biztanleen arteko dinamikak sortu, elikatu eta garatzea. Eta alduntzea maila kolektibo eta maila soziopolitiko batera eramatea, ez? Orduan, egoteak entzen baldin bagenion, kontsumo soilerako leku bat bilakatu ziteken eta ez espazio habitable bat, ez? Orduan, egoteak berak duen potentzial eraldatzailea jarri genuen mahai gainean eta bueno, ez, parte hartzaileek eurak hasi ziren hitz egiten egotea bera politizatu behar genuela. Emakumeen etxean egotea politikoa da, eta egoteak badu intentzioa eta badu balio bat, eta bertan badu goitura, edo batzuei tortzen zitzaien burura, egote hori ez alda izango seinalatua, ez alda izango hemengo beroaz aprobetxatzen ari da, edo ez daukan ora joan, eta hemen dago, eta ez pixkate, orduan balioan jartze horretatik, nola joan gara forma ematen eta joan gara baita gobernantza eta kudeaketa egituretan ere egote hori txertatu nahian, ez? Bueno, azkeneko gakua izango litzateke konturatzea eta batez be emakumean etxearen prozesuak lagundu esko horretan guri komeni zaigula une honetan, nahiz eta jakin guztiz bata besteari lotuta daudela, kudeaketa eta gobernantza. Guri balio digu pila bat, bi termino horiek bereiztea. Kokudeaketa edo kudeaketa partekatuaren kontzeptua da, seduzitzen gaituen kontzeptu bat, eta beste batzuekin, eta batez be erakunde publikoetatik, hirugarrenekin harremanak beste modu baten egin nahi ditugulako, esaten dugu kudeaketa partekatua. Eta azken urte luzetan konturatu gara, sinonimo horren atzean, azkenean termino horren atzean, formula eta definizio oso desberdinak daudela. Eta orduan, esan genuen, orduan guri zer da, komeni zaiguna, gure proiektuetan zer da behar duguna, edo zer da lagunduko diguna. Eta hor konturatu ginen, behar bada argigarriagoa egin zaigun kontu bat, eta da, terminoaren atzean, ez ginela hasten pentsatzen aldeetako bakoitzak zer nahi duen. Erabaki nahi dugu, proiektu horren inguruan, egiten den horren inguruan erabakiak hartu nahi ditugu, erabaki potoloak, egin nahi dugu, zikindu nahi ditugu eskuak, edo zikindu gabe baina egin nahi ditugu gauzak, edo bideratu nahi dugu, edo ego nahi dugu, edo seinalatu, edo akuiluna egin nahi dugu, hau da, bakoitzak zer egin nahi du. Eta konturatu gara batzuetan erabaki eremuan jarri nahi edo ego nahi dutenaren ideia horrekin guztia eramaten dugula. Gobernatu eta kudeatu. Eta ez dugula pentsatzen egitasmoaren bueltako mugimenduak zeren kargo egin nahi edo alduen. Eta uste dugu hori galdetzea ezinbestekoa dela. Batzuetan kudeatu nahiko du, eltziaren kasuan kudeatu nahi du. Emakumeen etxearen kasuan ez du kudeatu nahi. Baina erabaki eremuetan egon nahi du. Orduan, bakoitzean bilatu behar izan dugu, formula egokiena, eta hori izan da konplejuena, bilatzekoa. Zepak oso eramatearena, eltziaren kasuan nahiko erraz egin zitzaigun. Hitzarmen eredu bat,
eta lagapenaren urte batzutarako lagapena, eraikinarena eta proiektuarena. Eta udalak bere kargu osagarritasunetik hartzen ditu gastu orokorrak, estrukturalak eta burokraziak eskatzen dizkion guzti horiedanak. Baina emakumeen etxearen kasuan ez, han erabaki gaitasun argi zegoen. Gobernantza eremuetan egon nahi zuten. Eta, hor ere komplikatuago izan da forma ematea, ze kudeaketan ez dute egon nahi. Eta ez dute egon nahi, hainbat galderari erantzuna bilatzen ibili garelako. Eta guri lagundu diguten galderak, pixkat hemen didoaz ez. Kudeaketa eta gobernantzari buruz hartzen dian formula edo antolaketa eredu horrek eragileen indarrak zaintzen ditu. Edo jartzen du herriko mugimendu feminista edo artikulatua ez dagoen eltziaren bueltako herriko elkartegintza guztia burokraziari atenditzen. Erakunde eraikin publiko batek atzean lege mordo bat ditu. Hasi zuten kontutik, ateen sarrerak, gastuak, hori danari erantzun behar dio. Emakumeen etxearen kasuan, kudeak eta besterentzeak behar bada zenbat politika publiko ardura besterentzea ere dakar, osagarritasuna ondo bereizten da. Bakoitza da bilbere honena ematen, egina alduen lekutik, eta ezer ez da betirako, aldatzeko dago eta aldatuko ditugu gauzak, baina gaur egun zer behar dugu orduan, zentzurretan guri bai lagundu digu asko, kudeaketa eta gobernantza edo erabaki eremua bereizteak. Oingo zen erantziko dugu? Eskarrik asko dira.